Euskal Herriari enpresa izaera ematen ari zaion Basque Country Euskadi markaren dinamikaren baitan, Euskal Autonomia Erkidegoko instituzioak gure bizi esparrua eskaparazte gisa erabiltzen ari dira. Euskal kultura eta nortasun anitzak folklore utz bezala salduz. Hau, jabetu ahal izan garen bezala, gure hirietan araldak eta bortitzak eragiten ari da. Bilbora etorrita, begibistakoa da azken urteotan ematen den turismoaren gorakada, eta honen eskutik instituzioak erakartzen ari diren makrofestival eta eventoak. Merkataritza jarduerak ekintza kulturalaren gainetik lehenesten dituztenak. Hala nola, BBK Live Festivala, Red Bull jauzi txapelketa, Europako errubi finalak, Eurokopa 2020 eta abar, sektore herrikoi eta anitzen marginazioa dakarren adibide garbienak dira. Daukagun egoera kezkagarria gutxi ez balitz, urtebeteko epearekin 2018ko azaroan MTV European Awards direlakoak Barakaldoko beken ospatuko direla jakinarazi digute. Noski, kultura globalizatu eta kontsumistaren sinbolo bikaina den MTV musika kate estatubatuarraren makroebento hau diru publikoa erabiliz finantzatu dute bilbotar eta bizkaitar instituzioek. Konkretuki, 3 milioi euro jada. Berriro ere, diru publikoaren erabilera elitista eta baztertzailea eginez. Hori dela eta, gai ezberdinetan lan egiten dugun Bilboko eragile ezberdin batzuk, auzo elkarteak, kultura arloko eragileak, mugimendu feminista, mugimendu internazionalistak, lan duinak defendatzen dituztenak eta abar, maila honetako beste festival batek era ezberdinetan kaltetu egiten gaituela jabetu eta arazo hau salatu eta aurre egiteko saretzen hasi gara. Sexuen arteko ezberdintasunen jerarkikoak indartzen dituzten MTV bezalako ekimenek. Abestiek plazaratzen dituzten mezuen zein ogoltza gainera igotzen diren emakume zein gizonen eredu zapaltzaileak biztakoak dira. Guzti honek, genero rolen betikotzea dakarrela salatu nahi dugu. Gainera, lan prekarioak dira ekimen honek konkretuki eta parekoak diren beste hainbatek usten dizkigutenak. Batez ere, gazteriari eta etorkinei bideratutako lan baldintza eskazak lan aukera bailiran mozorrotu eta saldu egiten dizkigute. Eta gutxi balitz, musika eta kulturaren negozio elitista izaera oraindik gehiago indartzen da, folklore herrikoia eta euskaraz baztertuz. Asmoa ez da MTVaren aurkako kanpaina soia egitea, baizik eta konpainia honek duen simbolismoa aprobetxatuz, herri nortasuna galtzen ari den hiri eredu horren salatzea egitea. Beti ere oraindik beste Bilbo bat dagoela anitza eta herrikoia, balioan jarriz. Hau da, kanpainaren helburua ez da soilik inposatzen ari zaigun hiri eredu honi aurka egitea, baizik eta oraindik mantentzen den mugitu egiten den hiri anitz honi goraipatzea. Hau dela eta hurrengo deialdietara adi egotea eskatzen dizuegu eta beste Bilbo bat eraikitzeko parte hartzera gonbidatu nahi zaituztegu. Azkenik, apirilaren 28an larunbata eguerdiko 12etan Plaza Eliptikatik Otro Bilbao es posible kalea ez da isilduko lemapean abiatuko den manifestazioari gure atxikimendu osoa adierazi eta bilbotar orori garrantzi handikoa den ekimen honetan parte hartzeko deialdia egin nahi diogu. Piztu Bilbo, Itzalien TV.